Downtown antzerki taldekoak gea, eta hau hemen ikusten duzuena da tinglaua. Tinglaua da, erakusketa bat, baina interaktiboa erazaten dana. Hemen, denok ikusten duzun bezala, dana erabilileike ikutu, jolastu, Guretzat, importantiena da, zuek esperimentatu, bai? Zuek izatea, bai, partzaile, Eta guk egin dugun hau dana da, gure kabuz, bai itxasoan, bai hemen parkean, mendian hartutako, da, uste bai? Eta gero, poliki-poliki, asmatu dugu, hemen dago danetatik, alde batetik dara, bi erraldoi, oso ondala, igual, egutekoak ero. Gure lagun batek izan da, honek bota egin behar dute biltegi batetik, ez? Hemen daude, agizko panpinak, guk egindako, hartutako enborrekin, bai? Hemen, pizkade, lehenko gauza zara, hau da, astintzeko, bai? Beste bizitza bat eman dugu. Lehenko oso simplea, bai? Asmaketak, oso ondo. Eta, honekin be, honeri pertxak, bai? Pertxa, eta hemen burua da, zuen bezala, gure asmo izan da hori, ez? Ez erostea ezer. Hau den dena bakarrik guztiot, erosi benuela, pixka, eta tornilloak. Antzerkia egingo dezuten ere zuten. Ei, tupini pudisha hemen. Venga, pasau.